bueno, ni erais que talla rastico, ¿eh? Ni dominais. Baina, bueno, hemen, que talla rabo ekizan die, gazte hauei, euskera zerakutizioela, eta bizitza osua euskera zintzuela. Gaur egun jendeai, euskera zerakutizioela, eta nahi duela, euskera zerakutizioela. Etorkizun batian, detaian, nahi duela euskera zerakutizia, eta segitzia euskera zintzeiten. Así que, gora euskera, gora euskera herria, eta gora zanteka! Euskal Herrian bazertik bazer zeharkatuta eta milaka bizipenez gozatu ondoren iritsi gara gure ibilbidearen amaierara. Oñatitik abiatu ginen duela 8 egun eta 1820 kilometro egin eta gero heldu gara Bilbora. Bilbo? Bilbo, baina hau ez da Bilbo. Hau eta ja da. Eta ez gaude 1980an, 2024 urtean bete-betean sartuta gaude ja da. Baina guk korrikan jarraitzen dugu. Bi urtez behin, Euskararen aldarria gure lurraldeko txoko desberdinetara zabaltzen dugu. Euskaldunen alfabetatzea eta euskararen aldeko kontzientzia sustatzea helburu sortu zen ekimen beharrezkoa dugu oraindik. Euskaraz, bizi nahi dugula aldarrikatzeko. Apagetaria! Nahiago genuke euskaraz garela ospatzeko antolaturiko ekimena izango baliz. Baina tamalez, oraindik badugu zer aldarrikatu. Izan ere, ezagutzak gora egin arren, erabilera ez gabiltza oso fin. Horrez gain, oraindik ez dugu bermaturik euskararen normaltasunez bizia ahal izatea. Za euskaldunen eskubideak ere ez dira beti errespetatzen. Horren bestez, jarraitu dezagun, egunez egun, gure aldarria txoko eta eremu guztietara zabaltzen. Hitzez, ekintzez, oinez, edota korrika. Ikai!